Orduan, empatia, bai? Empatian zentratuko gea, bai? Eta bueno, ba, empatia, bai? Zertan datzan edo zer dan, bai? Argi dakagu, ez da? Bai. Maria, zer da? Beste pertsona baten tokian jartzea. Bale, eta ni beste pertsona baten tokian jartzea, zer suposatzen du niretzat? Nirakitela pertsona horren sentimenduak, bai? Ze interesa daukan, ze beharrak dituen. Matematika, historia, euskara, hori ez gain, ezinbestekoa da aurrei ikastetxeetan errespetua edo elkartasuna bezalako balioak ere erakustea. Eskola batzuk dagoeneko arlo emozionala lantzen duen bizikidetza planarekin ari dira joetake. Horietako bat, aurtengo kilometroak jai antolatzeaz arduratuko den hirurako ikastola. Arlo horri behar duen garrantzia eman behar zaio. Eta, bueno, azken finean, ba, proiektu bat dauke, ba, ikasleen artean, ba, errespetuzko giro bat. Ba. Bai, egoera batean, non beste pertsona dagoen haserre. Bai? Aber, Maixau. Bi? Bai? Garraiti joite jozunean. Joite jozunean, ez da? Beste hori nola sentituko da? Gaizki. Gaizki. Bai, jo? Nola, gaizki. Haserre. Haserre. Bai, momentu horretan zuek empatia badaukazue, hau da, beste pertsona horren egoeran jartzen zate, hasieran ez, gero ia bai. Bizikidetza nola lantzen zuten ikustera joan ginenean, empatiaz ari ziren. Zoriontasuna definitzen hasi ziren bertako ikasleak. Gauzatxo batzuk landu nahi ditugu, ba, gero ba, bi urte barru, bitartekaritza hori martxan jartzeko. Orduan, ikaslekin landu behar dituzu gauza batzuk, ba, gizarte trebeziak adibidez, eta gurasoak sensibilizatu egin behar ditugu, eta irakaslea formatu egin behar ditugu. Orduan, bueno, ba, pauso batzuk emango ditugu, ba, bitartekaritza hori martxan jartzeko. Ikasleek elkarrekin bizitzen ikastea da helburua. Gatazka egoeretan, elkarrezketa eta negoziaziora jotzea. Norberak ideiak adierazi eta besteena entzutea. Helburu horiekin lanean dihardute Anoeta eta Hirurako ikastoletan. Klasea amaitzeko joko antzeko ariketa. Jolastokira jetxi eta trena direla irudikatzeko esan die ikaslei Agirrezabala irakasleak. Bakoitza bagoi bat izango da eta azkenak baino ezingo du ikusi. Gainontzekoak begiak itxita joango dira, itxuak bailira. Azken bagoiak esango die nondik nora joan. Besteen ganako konfiantza landu nahi da horrela. Ezkerri eta gehiago! Ezkerri!